Dozenaka lagun izan dira bertan, hortua daukate, frontoia tailer bilakatu dute eta gimnasioa ere badaukate. Bertan izan direnen artean gehienek ezagutzen zuten Errekalehor, baina inoiz ez dira bertan izan. Interes handia piztu die proiektu honek. Etorri gara ikustera nola daukaten antolatuta auzoa. Me ha traído que quería informarme de esta experiencia. Entonces vengo como una hoja en blanco. Inori minik ez diotela egiten diote bisitan izan diren gehienek eta Gasteizko udalaren jarrera ez dute ulertzen. Gasteizen parte bada eta ez nuke nahi galtzea eta gainera uste dut hemen garatzen ari den proiektuak baduela guretza zentzua. Que se puede vivir de una forma alternativa, de una forma rebelde sin tirar nada ni romper nada. Azken asteetan hitzaldiak egin dituzte Gasteizko hainbat zentrotan eta gaur ateak ireki dituzte Errekalehor gertutik ezagutu ahal izateko. Hemen jarraitu nahi dute naiz eta pasaden asteartean Gasteizko udalak auzoa botatzeko proiektura baduela adierazi zuen. Orain arte egindako ibilbidea eta gizartera zabaldu izana positiboki baloratzen dute bertan dauden gazteek. Ez dela egon perfil konkretu bat, askotariko jendea egon da, bere iritzea emanez, kasu batzuetan inkluso gure kontraesanak ateraz, eta zentzu horretan oso interesgarri izan da. Ez dakigu zenbat gelditzen zaion Errekalehorri, baina badakigu estatuko auzo okupaturik handienak historia egin duela.